Zerik ez, biziklapena bai. Duela hamarkada bat hasi zen hondakinen inguruko arazoari errauskailuaren bidez. Zertzen bidea emateko saiakera okerra. Herri askok uko egin ondoren, lasarte horia inguruko zubietan, zudurretan, kokatzea pentsatu zuten gure gandik kilometro eskasera. Horrek suposatzen duen guztiari. Garai hartan, herri honek uko egin zion zubietako errauskailuari eta sistema hau osasunarentzako kaltegarria jozu. Jadanik, 7 urte pasa dira errauskailuaren aurka 8.000 lagun bildu zituen manifestazio erraldoia egin eta milaka sinadurak bildu zirenetik herrian. Zubieta lantzen eta lasarte horia biziri kolektiboek antolatu zuten manifestazio hura irtenbideak badaude errauskailurik ez lemako. Gaur, argazki horrekin, datorkizue berriro. Errauskailuaren obra geratu egin baitira eta horren beste urteetan gure eskakizunetako bat izan dena momentuz bete egin baita. Beraz, esan beharra dugu, pozgarria dela momentu hauetan dugun egoera behintzat horri dagokio. Baina hala ere, hondakinen gaia are kolapilatsuagoa da, azken urte hauetan ikusi dugun bezala, hondakinak murriztu egin behar dira eta batez ere bereizketa egitea beharrezkoa. Horretan, gizarte guztia dagoa du. Biziklapena da irtenbidea eta alden gehien biziklatzea helburu. Eta horretarako bilketa sistema egoki bat zehaztea ezinbestekoa da. Gure kasuan, PS eta PNV-ek udal gobernuari hondakinen kudeaketarako eskumena kendu eta 5. Edukontziaren batzordea, deituriko batzorde bat, sortu zuten duela 7 hilabete. Bere lehendakari PSeko Jesus Zaballos izendatu zutelarik. Urte erdi bat gehiago, baino gehiago pasa da eta egina dagoen gauza bakarra batzordearen araudia onartzea da. Eta horretan, gure emandakin guztiak atzera bota ziren, hain zuzen. Bat, batzordearen izena aldatzea eta hondakinen bilketarako batzordea izendatzea. Ez baitu zentzurik sistema bilketa zehaz baten izenak izatea. 2. Herriko talde eta herritarrei parte hartzea zabaltzea. Beste ezer ere ez da egin denbora guzti honetan. Hilabeteak daramatzagu informazioa jasotzen, ari direnean aitzakitzen. Baita bitartean ez da mugimenduk egon. Gipuzkoa guztia aztoratu dago bilketa sistemak direla eta beste konturik ez dago egunkarietan. Eta 5. Edukontziaren batzordea ez da informazio biltzeko gai. Ez dugu ulertzen. 2 ondorio posible atzeratzen ditugu hemendik. Bat, ez dugu inolako fundamenturik horrelako lan egiteko. Ez dute inolako fundamenturik horrelako lan bat egiteko. Eta hau benetan kezkagarria izango litzateke. 2. Ez dute interesik birziklatzeko. Gure ustetan, 2. hau da arrazoi nagusia eta bilketa sistemaren inguruan sortu duten borroka guztia interes partidista utxetatik etorri da. EH Bilduren aurkako kanpaina bat egiten ari dira, hondakinez asko eta beraien erraustegiko makinari jaten ematen. Beraz guzti honen aurrean, lasarte horiako EH Bilduk alderdi jakin batzuen interes eta inmobilismoaren aurrean gure herrian gehiago birziklatu behar denaren konpromezu eta konbizioari eusten dio. Eta honen alde, lan egiten jarraituko dugula adierazi nahi dugu gaurkoan atentzio bilketa sisteman baino helburuetan jarria. Prest gaude beste batzuk heldu nahi izan ez dioten erronkari eusteko. Guk hori argi baitu eta duela 7 urte esan genuen moduan, gaurkoan ere horrela adierazten dugu. Errausketarik ez, hemen, ez hemen, eta ezin irtenbidea biziko dela.